Kirolari guztiontzat, egia esan joko olimpiko batzutara jutia oso garrantzitsua da, ez? Niretzat aurretik esan helburu bat, zan ilusio handi bat bakarrik, ez? Eta egia 2014-2015 urtietan, emaitzak nahiko onak izan ziren, eta minima olimpikora asko gerturatu nintzen, da egia ini neban urte bat lehen hau, ez? Nire helburua argi zegoen, ez? Joko olimpikoetara jutia. Eta egia esan, ni ez nintzen konstiente momentu hortan, baina, bazu motibauta zauz, eta ez, ordura arte ja zure buruari eta gorputzari asko eskatu badiozu, orduan eta beste martxa bat sartzen dozu, beste zertan betxago gabe. Egia esan, geisha obsesionan nintzen, eta estres puntu bat eman nion nire buruari, nik esaten eban, ez? Ezin dotin lo, edo ezin do deskantza ondo, ezin naiz lasai egon. Baina azkenean, zuk argi ez baduzu esaten, zaila da, ez, beste pertsona baten ikustia. Niretzat bizitza hori normala zan lehen, ez? Entrenau ordu asko, ikasi, alegin dudana itzen alik eta hobetuen, ez? Eta, zu guzti hortan basabiz eta gauza gainera ondo irtetzen badira, hori zuretzat motivazio handia da, ez? Gasolina da. Ni Markel nintzen, baina ja nintzen Markel igeilaria, Markel makina hori, igerian nitzeko makina hori, ez? Orduan, azkenean ahaztu itzen dozu zu benetan zein zara. Egia da gero heltzen dara momentu bat, niri heldu zitzaidan momentu bat, ez nekala gogorik entrenatzera juteko, ez da igual lagunekin juteko, ez? Indar gabe ezin dozu hildo, asko argaldu neban denbora gutxian, txapelketak eta ja ziren gaizki juten, eta hor ikusten dozu ja zauzela ondo. Hasteko ez nekan gogorik jarraitzeko, nahiz eta joko olimpikoak izan hortikan 4 hilabetera, eta nik izan bihar ditut gauza batzuk, eta adibidez psikologo bat, edo norbait laguntzeko, ez? Baina heldu zen momentu bat, hori eskatzeko bihar izan nebala, nahiko gaizki egotia. Norbaiteke galetuko bazestan, ez? Zei izan da garantzitsuen, edo zer gomendio emango neban, da azkenean laguntza eskatzia, ez? Eskua altzatzia, eta ez da erreza, ez? Nik altza honeban eskua, ez? Baina benetan konstiente izan ditzanean, zer nekan edo zer pasatzen ari zitzaidan, o lo que sea. Orduan, nik esango nebana da, denbora ematia pixkat zu sentitzen dozuna sentitzeko, eta bihar badozu laguntza eskatzeko. Ikustia normala dela eta laguntza dauela beste dozein gauzetarako bezala.